etorri galdetu nautelakot, galdetu naute kontentzian baitut Nafarroaren eta Baxi Nafarroaren historia bat dela, ez da bakarrik lokoa, historio bera da, eta osoki ados nahizilakot Amaiurreko deiarekin, esan nahi dut ere, espero dut eta segur nahiz norbait izanen girela Amaiurren enduden otsailaren lehenean. Bada bestea jasoin bat ere, Marurowski Baxi Nafarroan, menturaz Nafarroan bezala puska bat, ez dakigu anintzek, ez dakigu gauren historia, ez dakigu bat ere. Eta pentsatzen dut, muga hori edo urte betetze hori, estakuru bat ona dela, nire Baxi Nafarroko lagunek puska bat bederen jakin dezaten beren historia.